Arratsaldeon ikusentzule guztiok, gaur Donostian gara, Atano pilotalekuan. Gaur CaixaBank, Udara CaixaBank txapelketako bi partidu ditugu. Eta lehenengo protagonista gila beroketa lanak egin da, aurkezpenean hemen ditugu prest. Gorriz, Ruiz de Infante eta Zabala ditugu, Urdinez berriz, Arrieta eta Mendiburu. Hemen gaur nire ondoan Iera Iturriaga, txaldeo Iera. Txaldeo, noiana. Oaingoan solaskide gero arerio, baina bueno, oain ongin man bargau, tarte hontan. Aurrena lan batzuk, gero beste batzuk izango ditugu. Oida, gogo itxure partidu hau ikusteko. Egi esan, bueno, guretzate berri da ez, mentxe Atano pilotalekun jokatzen duen lehen aldie da, eta bueno, berezi ere bai ez, holako pilotaleku baten jokatzek beti dauke xarma berezien, nik uste pilotarik ere hori nabarituko duela, eta ea ze jaialdi ikusten duen gaurkoa. Ainoak eman dio partidari hasiera sakearekin, eta hemen deu lehenengo tantua jokuan. Ainoak txokora. Anaik atzeatu baztertuz, Iratik jaso. Eneritzek atzera. Iratik atzera baztertuz. Anek ondo erantzun dio. Beste atzera. Baztertik jaso. Ainoa jokuan. Atzea honeke. Eneritzek aire sartzea honda, baina ez du eskuan sartu ondo eta tantua gorrientzako aurreneko hau. Bueno, aurreneko tantu hau, hasteko beroketa lan nahi ondo diteko, ondo etortzea pelotazo batzuk jo ditu eta beron sartzeko ondo etortzea olako tantuak. Bai, nik uste horre ongi, bueno, pilotak adaskoko tantua izan dela, Iratik bereziki oso ongi atzeatu duela pilota ez, ezkerparetan ongi sartuz. Eta gero horre Eneritzeri, uste baino goraxio indiola horre, bai, sartu den hortan goraxio indio pilotak eta ez dola eskun sartu. Eneritz atzera. Bi atzelariak aidie. Zabale Anek Ainoak bildu, Anek erdi-erdira, Ainoak Tejada txokora, jaso Eneritzek, gole Ainoak, jaso Eneritzek. Ainoak bipareta, Anek ia iritsi da, baina ezin izan du azkenien iritsi ondo, eta bigarren tanto hau gorrientzako. Oso ongi moitu du pilota Ainoak ez, aurrena Tejada txokoan asko behartuz Eneriz, boleaka da oso ona izan da, tanto izateko moduko baino Eneritzek harrigarri altxatu duen pilota, eta gero, bueno, ongi engainatu ditu ez, bipareta horrekin, eta ne saiatu den arren, ez da iritsi pilota hori eramatea. Ainoak sake biziak, erdira eta zaioanek, jaso. Anek luze, baztertuz, jaso Iratik. Eneritz, atzea honeke, Iratik. Bildu, Anek atzea. Kinu Eneritzek, Anek Tejada txokoan. Ainoak luze, Zabalea, jaso Eneritzek boleaz. Txokoan Ainoak, Zabaldo Anek. Iratik eskau indio eta hortxe, baino ez da ondo aiau pelorta horta motxa margalditu zaio azkenien. Eta txapa gaina ez da aiau pelota hori.
Bai, ongi moitu du pilota, ez? Ikusten da gainean, nik hasiera honetan lau pilotri fresko esango nuke dabiltzela, ez? Bentik impresioa da oso bizi dabilkiela pilota, ongi ateratzen zaiola eskutik, eta oso atzen dabilkiela, ez? Bixi dabilkiela pilota, eta fresko eman dioan hasiera honetan, ez? Bai, atzelaiek pelota gozatzen, da aurrelaiek aukera duenen, ba, bukatzen saiatzen hortxe, aurrean joko bizi hortan. Sake ona. Sakea, jaso Iratik, Neritzek, atzea. Ondo bildu Iratik. Hanek alde egin dio pelota horrek eta txapara juntzaio. Bai, gutxi faltazun goien izateko, baina horreskun ez du behar bezala sartu, eta goengoan txapazpira alde egin dio, ez? Azkeneko partidutan konfiantza pixkat faltan bai ikusi dula restotik hasita horre pixko bat konfiantza gutxikin, horre eskutatik ere arazen bat izan dut horrek beti konfiantzan eragiten do, eta ikusiko du gaurrez lortzen dunez, egoerari buelta ematea eta pixkanaka partidun sartzea. Han, Ainoak, sakea, erantzunanek, Iratik, erdia, Luzeanek. Irati txokoa, Neritzek ezkerrez. Luze, eta hor ezkerrez Irati junda zabaltzea, baina hor txapara juntzaio. Eta bigarren tantua urdinentzako. Bai, nahiko parekatu ikusten da partidu ez, azkenen, utxegite pare batekin, horre atzalek izan dituen pare bat utxegitekin, berdin zea lortu du markagailun bikote urdinek, eta bestela aurrelari momentuz aukera asko gabe ez, nahiko bizi dabilkie pilota, asko atzatzen nahi die eta bixi ematen, eta aurrelari momentuz pilota, aukerako pilotaik euki gabe errematerako. Hanek ondo bazurtutako pelota izan da azkeneko hau, eta Iratik eskun ondo sartu zaien arren, goiko txapara juntzaio azken pelotaka da bai. Eta Iruna markagailun, eta momentuz, hoxe, parekatua oso partidua. Eta ia, Neritzen sakiekin urrengo tantua. Bai, sorte txarrakin hasi die ez, honezkeo, hiru bat txapare haitu ditu, eta hori da ez, azkenen gainen izatetik txapan izateko alde horixe izaten da ez, eta hasiera honetan sorte gabe dabiltze pilotarik. Iratik. Erdia pelota hoi, Hanek bildu txokora, Iratik, Neritzek luze, ezkerrez. Jaso, Neritzek, atzea zabalduz, Iratik bildu, sotamanoa txokoa, zabaldu da Ainoa nahita, jaso Hanek. Bazardentze Iratiri, ondo goitik Ainoak, txokoa behaldu du Neritzek. Sotamano Irati txokoa, jaso eta atzeatu Hanek, boleaz Ainoak ondo, Hanek, atzea. Iratik, luze. Neritzek inu Hanek, deja da txokoa, jaso Ainoak, zabalduz, da tanto. Tanto oso polita ikusi dugu ez, ondo moaituta, pelota zailek jaso eta bukaera, beretan ona Ainoan partetik, hor pelota oso ondo zabaldu du txokotik, eta azkar junda pelota hoi ezin izan du, zerrein. Bai, azkenen etzen erresa ez, hor Hanek ongi botatu da, eta hor azpiazpitik Ainoak irikitun bezala irikitza etzen bate erresa, eta bikain sartu zaio eskut, tanto oso ona Ainoan eskutik, eta esan duzun bezala tanto polita ikusi du ez, tikitaka bizi-bizin, eta bibikotek izan du aukera horre tantoa lortzeko. Ainoak, atzea sake hoi jaso Hanek, zabaletik, bildu Neritze txokoa, Ainoak txokote txokoa, Hanek jaso,
zabaldu Ainhoak. Eta hor Neritz moztea junda pelota bai zabaletik, baina txapara juntzaio. Ja badie, txapa batzuk, gaurko hontan ez dakit, gora xodon o... Balitek ez, bietan leku batzutan komentatu izan dudu ez, eta guk beti referentzia hor txapazpin jartzen du lona horrekin izateu, gaur etorri ganen kontrako iritsu zaiu, baju xamarrotezio, baina gero lona jartzen hasi ganen ez, ikusi du ez, betiko neurritan da hola, orduan, bueno, printzipioz neurri berdina izango da, baina egia da, hasiera hontan, errematen da biltzen hontan, txapa askotan entzuten egala. Oso luze Ainhoak sake hori erantzunanek. Ainhoak dejada txokoa, jaso Eneritzek, zabalea Ainhoak, txokoa Eneritz eta dejada, jaso iratik, atzea Eneritzek. Bolea Ainhoak zabalea, txokoa erantzun Eneritzek. Luze anek atzea, Ainhoak boleaz, ez eta ailau pelota hoi txapa gaina. Pelota hori tikiteka bizi-bizian ibili due. Baina, bueno, nik hoi gusta ez, bi bikotek oso bizi dabiltzela hor aurrekalde hortan, eta sartuta. Bai, nik ere komentatuko luke ez, eskutik oso bizi ateatzen zaioa la pelota ez, Ainhoa bera oso bizi ikuste, Eneritz berare bai, igual arantzan komentatu ginen ez, inoiz baino gehiago luzatu zula pilota eta oso bizi atazitzaiola, eta gaurra ikusten da ez, ematen nahi diela eta atea egiten dela eskutik, eta gaur lau pilotarik ongi bazkalduta ematen dut horri diela. Iratik, erantzun gora. Erantzun dio sake horri, bosgarren tantua urdinentzako, bosna markagailuan, eta berriz pare-parean partidua. Bai, azkenen igual gorrin aldetik oparik eixo ez, Iratik baditu horretxe egite pare bat pilatuta, eta horrek berak sartu ditu nik uste partidun eta Eneritz bera, eta bueno, bikote urdine defentsa sendo horrekin eta beraien ainez, momentuz markagailun berdinduta. Hortxe, Eneritz sakea. Iratik ezkerrez, erantzun. Pinu Eneritzek eta Anek atzea. Bazartuz, jaso Iratik. Eneritz berriz, atzea honek berriz. Ondo erantzun. Pinu Eneritzek eta Anek dejada. Ainhoak beste dejada bat. Eneritzek zabaltzea junda, baino behera juntzaio pelota hori. Bai, aukera hona zenez horre txokoan preso harrapatuta zeolako Ainhoa, hor moztu duen hortan txokoan gelditu delako eta zapiskoa zabaltzea lortu izan balu, Irati abituagatik, tanto iteko aukera eukiko zulako, eta, kasu honetan txapazpira joan zaio ez. Markagailuan 6 eta 5 gorrien alde, Ainhoa sakea. Zabalea naita. Zabalea naita, jaso Anek. Bai, askotan gutxendun jokaldi da, ez? Igual ez gaude ohituta hor Zabalea sake hori ikuste, baina Ainhoak oso kontrolatzen duen jokaldi da. Oroitzen naiz, eta gaina elkarrekin ginen. Hor oso na, Anek dejada zoragarri horre gaina urruti zeon, Bost kuadrotik hasi hankak lauterdinarrita, dejada matematikoa eta azkarra eta ona. Maite berak sinatuko nuke ez, askotan. Maite berak botatzen duen jokaldi da, baina egia da zalea dela, eta ongi maneiatzen duen jokaldi ere badela, bai txokora dejada bai Zabalea, eta goengoan bikaine, eta zaion dejada hori. Epatzen nahi nintzen hoian sakekin eginen Zabalea sakatzen dula askotan Ainhoak eta gure binakakoan oroitzen naiz, agoeniko goan dauket ez, Durango jokatu ginen partida hartan. Buelta ematea lortu ginola partidu zai batei, baina 21 nakoan nola sakatu ziun Zabalea eta iaia zuzten harrapatu ziula ez, eta bai, zalea da Zabalea nazten, Ainhoa. Sake oso ona du eta hor batea eta bestea mugitzeko bauke bai. Abilezi eta saiatzea hortan. Iratik atzatu bazartuz,
Jasoanek, Ainoa atzeatuta luze, zabalduz, Hilduanek. Baztartu entzai hor pelota, iratik botadun pelota hori, anei eta ez da ondo jarri pelota horta, zai ondo Uste sartu berak buskun. ustezuna baino motxaxio gelditu dela, ez? Hor ongi jarrita zeon ezkerrakin sartzeko, baino azken momentu hor pixkoa gelditu Pauso inda, bat bai, bai. pilota hori gelditu inda eta pauso aldatu behar duen hortan, ba, ez dela ongi jarri, ez? Eta gero, bueno, aipatu denak pilota berdinekin dabiltzela, saskin daun pilota berritako bat hartu duela eta ematen donez ba lau pilotarik. Gustua, aikoe. Bai, gustoa daude momentuz. Luze oso eta bazartu Ainoak pelota hoi, ez da iritsi hanen erantzun hoi txapagaina. Bai, oso bizia da sakatzen, egia da gerri-gerrin jota sakatzen nahi dela eta horre atzetik pisu handi hartzen dola hemen 7 kuadro hontan ba eramateko gerri esartze ezinbestekoa dela, bestela ba pisu handi hartzen dulako eta azpitik sakatzen duen Ainoak ba horre sakeukei ustea zaie izaten da, ez. Bere arma nagusitako bat sakea baita. Ainoa sakea berriz luze eta bazartuz seitik Jasoanek. Ainoak bizi hor txokoa berrize Jaso. Iratik atzea bazartuz. Ainoak txokoa Jasoanek. Motmotzien Ainoak Jasoanek. Ainoak dejada txokoa, Jasoan eritzek, erdia bizi, Iratik txokoa dejada, Ainoak bizi, neritzek erantzun da berriz ebeaien ere, Iratik zabalea, Ainoak luze oaingontan, Jasoanek. Zabalea nahi eta Iratik, Jasoan eritze. Ainoak luze, boleaz anek oso ondo Jaso. Ainoak berriz dejada erdia. Aita eneritzek hor ondo jatua, baino ez da. Bai, hankak nik uste zutela lurren ez, aiatu dela, baina hankak lurren jarrigaz ez zeuzkela, airen zeuzkela, eta horregatik ez diola azken momentu ongi eman ez. Ikusiko da fisiko gire nola erantzuten duen, baina gorra jokatzen nahi die. Gorra idie eta gaina bizi-bizi ez. Batea beste asko moitzen nahi die. Hori aipatuko nuke batez da bilkien bizitasune, hemendik behintzat ez dakit etxetik hainbeste beti zuzenen ba beste bizitasun bat ikusten da, baina egia da ba asko maten nahi diela pilota eta bizitasun hori nabari dela gaurkoan ez. Eta esan behar da baita, kanpoan temperatura bera jaitsi diela gaur, goizetik altzaldea bitarte, baina barrun handikan bero daola. Eta egonien bero eitegu eta hor jokatzen nahi dela, sumatuko gue behotasuna eta nik usteet partidu aurra daikola bai zer ikusi eukikola. Bai, horreganen komentatu du ez ezetasun hori pixkana baritzen zela eta bueno, gauzek eta ondatzen da jartzen ibili garen gutxikin ja nahiko izerdiateatzen zen eta bai nik uste ikusita ze bizitasunekin dabilkien eta partidu gorra dijoala, pilotaka da desentekoa fisikoak zer ikusi izan dezakela. Anex, zabaldea luze, Jaso baino kanpoa juntzaio Ainoai. Anek ongi bilatu ez, azkenen hor hanketa luze Ainoatzeak ateraz eta hor beti gorputza etortzen zaizunen ez da erresa izaten ez, esku ongi sartzea eta ongi bilatu dio nik uste horranek. Baita esan dugu, ez da partidu batzutan igual konfiantza gutxixoken ikusi duela baina nik uste azkenengo partidudatik gaur hobeto ikustela bintzet, Bai, nik ere ala komentatuko nuke ez, horre sakek eramaten ongi da momentuz ez, hor pare bat sake oso zaiek izan ditu errestatzeko eta bikain sartu du ezker esku hori eta bestelare pilotean oso ongi dela ez, eta bueno, beti esaten duna ez, bikote batek funtzionatzeko ba bi partaideek ongi jokatze ezinbesteko izaten da eta gaurkoan ikuste biek aidiela ongi. Defentsan oso ondo horren eritzek eta berriz
atzea ikozte pelotakadak. Anek, dejada, Ainoak erantzun bestatekin, jaso Eneritzek. Iratik, moztu, jaso Anek. Zabalea Iratik, dejada Eneritzek. Beste dejada bat Ainoak, jaso Anek. Iratik, atzea. Boti boleaz, jaso Anek. Ainoak, Zabalea, Sotamanotzen erantzun Eneritzek. Zabalea Iratik nahita, jaso Eneritzek, ez da iretsi pelota hori. Ez dakit hor dudako pelota bat izan da hor txokuan, Gorriak epailei behitu die, baina bueno, epaileak segitzeko esan du. Bigarren botean izan da no ez. Neire zuzenen ala iruditu zaite, hor txostaio dolako eta txostaio taian ikuste erorin dela pilota hori, eta ane hortze honagatik bigarren boten eraman du la pilota. Baina, bueno, epaiek agintzen du, eta goengoan ba, ontzat eman du, eta tantoak aurrea seitu du. Atxeden aldia eskau du Eburdinek, eta nik uste, 10-7 beharrezko. Arnasaldi bat hartzeko, freskatzeko pixkat eta berriz ekiteko. Bai, hor azkenen ikuste lau pilotarik ongiak diela, baina erasokorragoa ideala bikote gorria batez Ainoa ba, asmatzen nahi delako jokalditan, ez? Eta pixkoat bera idaginte makile hartuta ba, bikote urdine mugitzen, eta defentsa ikaragarri erakusten nahi die, baina zaila izaten da defentsan bakarrik bat antoak ateratzea, ez? Eta, bueno, guain arnaz pixkoat hartuta ea lortzen duen ba, Ainoari bereziki aginte makile hori kentzea, ez? Atzen alde handik ez dau, bik oso ongiak die, batez ba, pilota luzatzen eta eramaten, baina egie da, erasoan ba esango nuke Ainoa oso arriskutsu ikusten dela, eta bikote urdine ba gehien bat defentsan dabilela, ez? Eta defentsan beti dabilenak lan gehiago izaten doa tantoak bukatzeko. 10-7 Gorrian alde markagailun, Ainoak sake hoi luze erantzun dio Anek. Irati ezkerrez atzeatuz. Ezkerrez Anek, Zabalea, Ainoak bildu eta dejada txokoa eta hor oso bizi ez. Oine hor dejada txorrekin moztu indu eta pareta sartu ez hor. Gelditu inda momentu baten Eneritz eta beste pauso ixe falta izan zaio bukaeran ondo ailatzeko. Bai, nik uste zuzula dejada ez, dejada motxaxoa galdituko zela, baina nik uste hor abiadura hundikin eman diola eta berak uste baino gehiago atea dela ezker pareta hortan eta azkenen ba asko atea dela eta ezin izan du eraman. Luze oso Ainoak, bazartuz 7tik jaso Anek, Iratik ezkerrez atzea. Eneritz, Zabalea, Ainoak bildu txokoa, Eneritzek berriz bi pareta Ainoak, Eneritz iritsita bildu txokoa, Ainoak, Anek dejada Zabalea, Ainoak bildu, jaso Anek. Ainoak, atzea. Baztartu entzaio Iratirik, jaso. Eneritz, atzeatu honeke. Anek txokotitxokoa, luze, jaso Iratik. Sotamanoz Eneritzek atzea, goleaz Eneritz, Ainoak erantzun, Zabalea, eta hor Ainoak zabaldutako pelota hoi moztea junda, eta ez du ondo jo. Bai, nik uste berriz jokaldi iten hasi dela, ez? Ongiten dortik normalen dejada efektuakin eta berriz txokoan sartzen do pilota hori. Baina guengoan ba, txapazpira joan zaio, ez? Eta bueno, hoxe, Urdinek defentsa handikin, baina ikusten da fizikoki ba erasan txiego, ez? Azkenen defentsan
energia gehiago gastatzen da, erasoan da bilena, freskoxio egoten da, alde batetik beste ez delako hainbeste ibiltzen, eta bueno, dena den marka gaiun oainik gertu, ez? 8 eta 11 momentuz atzetik bikote urtine, partidu oso gorra di, ez? Pilotaka da asko eta bixi jotakoa. Luz Eneritzek bazartuz Jaso Iratik. Arro, Anek atzeatu. Atzeanek bazartu Jaso Iratik. Eneriz, Luz Zabalea, Ainoak. Bildu, bolea Eneritzek. Txokoa, zabaldu Iratik, berriz txokoa Eneritzek, eta Ainoak Jaso, atzeanek Sotamanoz. Gantzun dio Ainoak, atzeanek. Ezkerrezanek. Txokoa nahita, iritsita dejada beste bat, Eneritzek Zabalea, beste deja bat Iratik, Zabalea, Jaso, Eneritzek berriz. Atzea Iratik, Anek, eta hor, bai, tanto erua izan dela ez, hor, bai batak eta bai bestiek. Zabaltxuko zabalatzea aurra ibili diet, azkenien hor. Bi gorriak aurrien ikusi ditu, Anek eta oso ondo atzatuta. Oso tantona, ez? Nik uste hor batzuk erasoan beste defentsan bat tantona ikusi dula, ikusten da, bikote urdinei zenbat kostatzen nahi zaion zuloa bilatzen, ez? Bikote gorri ere oso ongi jarri delako kantxan, Ainoak ere pilota zaie emando, eta guain, bueno, atzen saiatu da Irati hori ere ematen, baina partidu gorra eta ongi jokatu momentu. 9 eta 11 urdinek atzetik momentuz. Txokotik, atzeanek. Atzeatuan Ainoak, Luze jarri du. Anek, arro atzea. Ane, dejada, Zabale Luze. Jaso, Ainoak. Iratik, atzea. Anek bildu. Dejada, Anek txokoa, Ainoak hotzea, ezker boleaz. Ez da iritsi pelota hori txapagainea Anek. Dejada ondo bota duen ikusin dio Ainoak, eta hor gero gerrilla ondo sartuta oso atzea jartzea zikoan hor pelota hori, eta airez ezker boleaz ezin izan du. Anek eman. Bai, oso zaie hor ezker boleaz pilotari eramatea, bueno, posture berare ez delako naturala ez, bueno, guretzat behintzat, ezkerrakin boleaz gutxitan ikusten da ez, pilotarik sartzen gutxitan ikusten dira hor ezker gantxoz edo ezker airez rexaxio, baina boleaz normalen zai izaten da, saiatu da, eta ez zaio zen asko falta, baina, bueno, tanto Ainoak, bixi-bixi eta gerri jota atzea bota dulako ez. 12 eta 9 gorriek markagailun aurretik. Iratik txapagainean Eneritzek. Atzea. Anek. Txokoa zabaldu Ainoak, erantzun Eneritzek, bizi-bizi, txokotik, Jaso Iratik. Zabalea nahita, beste dejada bat Ainoak, Luze Eneritzek, Jaso Iratik. Anek, atzea.
Oso arro baino barrun. Dejada bat, berrize txokoa, Anek, Airez. Txokoa berrize, Ainhoa jaso. Luze ezkerrez. Erantzun Iratik. Bote prontuan jaso Eneritzek, erantzun Ainhoak berrize. Eta bolea hoi ezin izan du Iratik jaso. Hor Eneritz bat batien sorpresa zarrapadu, baina oso ondo eraman du. Eta oso zai ez den, hor bote laizterren hor zabalen atea zaion dejada hoi, eta gero Ainhoak bere buru gutxitan ikuste baino bere buru botatzen, baina bere buru botata eraman duen pilota, eta egia esan, oso partidu gorra ikusten ega, Bai, gorra bizile, pelotaz kada desentekin, eta egia esan joku asko ikusten egia aurre galde hortan. Ba, eta 12 guaino markagaiunez, normalki bigarren zati azkarragoa izango dela pentsatu nahiko nuke, batez pixkoa fisikoki pixkoa jetxiko zielako, ez? Eta ritmo nahi ustea oso zaila delako, eta normalen norbait beti pixkoat jaisten delako eta azkarra joaten delako, baina erdi hau benetan gorra izan da, ez? Ainhoak luze. Iratik txokoa luze eta ez da iritsi hor. Oso biziata zai hor eskutik Iratiri. Bai, eta Iratire ongi da pilotan, isil-isilik ez, ematen du, hor da hola, igual ez diola inbeste ematen pilotari, baina lana oso ongiten nahi da, bate edo oso gutxi utxein da behintzat, hasiera joan zaizkio pare bat, baina ordutik utxegite oso gutxi pilatuz, eta goaingoan bezala bat artekare pilota baztertuz eta tanto inez ez, eta uste merituko partidu ere bai. Baztertzen, desentei da lasango nukenik, eta hor lanak aizaizko ematen, Anei, beste pelot sake zail bat Anek jaso duna, Eneritzek ezkerrez. Txokoatu, Iratik atzea. Anek atzea baztartuz, jaso Iratik. Ainhoa atzea laguntza erten da, luze. Anek erantzun. Iratik ebai. Ezkerrez zabaldu. Ainhoak atzea. Anei bazartu entzaio, jaso. Ainhoak txokoa dejada bat, eta hor ez da hilatu Anek. Eneritz zabalduko tezan baztart. Bai, bi aukera zeuzkenez, hor bi jokaldi itxeitio osongi, bai zabale, bat baino gehiago ez, bi paretan itxea zeuken. Bai, igual hori pentsako zen, bi paretak gore bazauken hor posturan. Eta nik uste Eneritz bi pareta edo dejador zabalen zaintza joan dela, eta osongi botadula hor txokoratan eurruti xamar. Oentxe dauke pixkoa partiduk arrisku ez, 14 eta 10 bikote gorrie aurretik, eta bikote urdinek oentxe dauke lana ez, oso talde iken ez usteko, eta pixkoa partidun sartuta zaitzeko. Lanetan nahi die, batipat eta hor bain partiduen hau garai ontatik aurre askotan kosta itea hori aurre iten. Txen alditxo bat igual komen ire ez, azkenen horra dihoa partidue, eta zuloa gehiagi irik aurretik igual txen alditxo bat hartzeare komeni da. Iratik. Deja aire sartu hor Eneritz. Txokoa botatzea jundan. Bai, nik uste txokoan utzi nahizula ez, horre indar gutxikin eman dio. Txokoa bilatuz, baino ezkerpareta jodo aurretik, eta ezkerpareta indar guztiek endu dio, ez pilota horrei. Eta esan bezala hoxe, atxeden aldie bikote urdinen eskutik, eta nik uste ongi eskatutako atxeden aldie, pixkoat berrize partidun sartzeko, eta, bikote gorrik aldiz, dauken alde horrei eusteko ez. Hor botillero gabe dabiltze pilotari, bikotek.
batzutan kanpotik, errexago ikusten da, eta aholku oikongi etortzen dira, gaur elkarrei aholkuki moldatu beharko due. Eta, bueno, partidu gorra diegi esan, eta hori ere naharitzen da, eta beroare bai aipatu du leno beroare egiten dula. Bai. Eta, bueno, ikusten dugu bikote urdina eseita da ora, gorrile berriz zutik. Ez dakit. Bai, esan du ez, partidu guztintzaren ikuste bikote urdine defentsa lan gehioin behar izan dudula, eta kilometro gehiago egiten diela hola alde batetik bestea, ez, metro gehiago ibiltzen zalako, eta, bueno, fisikoki horrek gehiago erasaten du, ez, eta bikote gorren ikuste frexiko goda hola. Lanare ongi banatu duela, bikote ona osatzen ari diela, eta, bueno, gaur du beraien bigarren partidua, hoi zen jokatu zuen aurrenekoa, eta gaur garaipena erdietxe nahiko du, badakielako ere, bueno, garrantzitsua dela puntu bakoitze, kontun hartuta gaina, eta aipatzen joan bezala, sailkapeneko lehen bi sailkatuk zuzenek jokatuko duela final hori, eta oso garesti daudela lehen bi pustu hoik, ez? Lan askoin bar da, eta puntue garesti dau. Saki ondo erantzun duanek, bazartu baino jaso iratik, luzeanek. Eneritz ezkerrez, atzea. Ainoak atzea, bazartuz, jaso anek, arro. Anek dejada, Ainoak atzea. Txokoa bixi, jaso iratik, Neritzek txokotek txokoa luze, airez. Anek atzea, bazartu eta jaso Ainoak. Neritz, atzea bizi, sotamanoz jaso Ainoak. Anek atzea. Arro erantzun iratik. Ainoa dejada txokoa eta bikain bukau du kanto hau. Hanka moitu be, galdiu dietanak. Ordinek saiatu die ez, eta eukidu ere tanto egiteko aukera horren atzen osongi moitu duelako pilota. Baina bikote gorri defentsan osongi da, ez? Bete aipatu du, baina arte igual bikote urdinen lana defentsa lan horta, baina gorrik osongi die lan hori banatzen, aurra joaten denen bat beste atzen elitzen da kubritzen. Eta, bueno, bi harriko iskor momentu undan ez, irati bera atzen inongo zuloi gabe jokatzen nahi da, eta Aino aurren daukenen ongi bukatzen. Beste sake zail baten anek jaso duna, Zabalen dejada, beste dejada bat anek. Hiru bat dejada segidan izin die, anek atzea azkenen. Hor, aiauta gerria ondo sartuta atzeatu dut, hor iratik airez ezin izan du pelotoi eman. Bai, nik uste aldea hortan daula, ez? Igual bikote urdinek baino gehiago asmatu dula bikote gorrek erasoan, ez? Ainoak igual baurreneko pelotakadan ez bada saketik bueltan bigarren hortan dejadaz edo ongi moitu dula pilota, bixi, eta hor tanton batzuk ja lortu dula, eta urdinei gehiago kostatzen nahi zaiola, zuloa bilatzen. Erdi eratiko sakia jaso iratik guztu. Bizi Neritzek atzea sotamanoz, jaso iratik. Dejada txokoa Neritzek, jaso iratik, bolea ez zaio sartu pelotoi eskun eta ezin izan du eman. Bai, keinu hitek horretzen txarra oso aurren zeudelako lau pilotarik, baina nik uste horre gainea bota nahi ziola, irati bera lurren ziola. Azkarregi. Baliatuta eta azkarregi, bai. Azkarregi bota diola golpe horiez. Ikusi indu ja, hortzeola eta. Gertatzen da ez, antxetate horrekin ikusita hor daukezula eta beste alurren ez, tanto hain gertu ikusten duzun hortan baina botatzen hasten zala eta eskun sartu gabe belditu. Ainoa sakea. Beste sake zail bat, anek jaso zazpitik, txokotik. Ainoak berriz atzeak, anek erantzun, iratik, luze.
Bildu iratik, txokotik, jaso Anek. Ainoak, bazartu intzaio eta jasotzea zabaldu Anek. Bildu Ainoak, jaso Anek. Zabaletik Ainoak, huts. Aukera errazun baur. Bai, nik uste bi gauz pentsatu jola, ez? Hor jokaldik iten oso abile da. Eo zer gauz zintzezaken, Zabale luze, bi pareta, moztu, eta nik uste hor bi gauze pentsatu jola. Eta askotan gertatzen dena, bi gauz pentsatzen hasten zanen erasoan normalen, eunen txapazpi alde izo, ez? Hor eskun ez delako behar bezala sartzen duda hortan, eta nik uste hoxe pasatu zaiola goingoan Ainoari. Pilota aldatu du, bikote urdine guain, saskira jo dota, bueno, pilota berrie uste tatea duela, bintzat... Zoze, bai, aldatzean. 12, Probatu 17 duela. atzetik die momentu honetan, eta ia saketik. Ze aldatzean. Jaso iratik ez. Motxan txengeldiu zailo, pelota hau pixka motxoltxegoa dara ikustea. Bai, ikuste baietz ez, motelagoa dela, eta hasieran bote hartu arte normala da, baina bueno, autu onare bai, ez, ikusten duzunen marka gaiun aurrea diztela eta zerbait ezberdin behar dela, saskira joatea zerbait berrin bile, eta guaingoan, bueno, sakez zuzenen neritzen. Ondo bazartu dut, eta gaina, hortxe, a ber. Beste sake bat dira, jaso eta bazartu atzean. Txapa gainean eneratik. Atzea Ainoak. Ainoak. Atzea. Anek arro. Ainoa atzeatuta luze honeke. Biotaka da oso nada. Bai. Baztartu intzaio hor, asko sartu da paretan. Gerri nota eta ezker paretan oso ongi sartutako pilota ez, bikain. Hor lauterdi bost inguru arte eta ongi baztertuta gaina azpiazpitik eman da eta tanto oso nahi. Ikusten da ez, hor Ainoa sartzen denen mine egiten dola beste txispa bat ematen dio eta mine egiten nahi da, sartzen denen bikote urdine hor defentsa lanea behartzen dola eta zaie dela pixkat hortik ateatzea ez. Momentu batzutan lortu due, Ainoan joku hori etetea, baina egia da oso aurren hartzen donen pilota eta erasorako da honen edo aurpegiz da honen, jokukin daola, bixi-bixi da bilela eta zaie dela, horrei aurreitea. 18 eta 13 momentu honetan Gorriek aurretik. Ainoa sakea. Sakea bizi luze eta baztartuta, jaso Anek ez goiko postura hortan. Baina ikoindo, ongi sartu da, ze bestela egia da hor ezker paretan eroriko zela eta iaia zinezko bihurtuko zela, oso momentu honen sartu da hor ezker hori, baina goiko posturetik inarra asko eman behar zaio txapa gainean izateko ez. Erasorako gehiago ikusten du posture hori eta hor goitik defentsa lanen aritzeko zailegoa da, baina ongi da sakatzen Ainoa esaketik mineite. Oso bizi eta luze asko da baztartzen beste sake bat, baztartutako sakia zazpitik ezin izan du Anek. Oso sake ona, berriz, zazpiterdi inguru hontan. Pareta jantxita. Bai. Eta 33 momentu hontan partidu hauntxe hauts txisa martu dala emateu. Bai, oso ongi. Azkenengo pitantu azkarra hauek ondo torko zitzaizken baita. Eta hor momentu txarrak izitea hauek aurre egiteko atzekoei. Bai, zulua irekiduen ikuste marka gaiunez, goen konfiantza harture bai bikote gorrik, saketik remine egiten nahi da, eta, bueno, utxi falta duela ez, 22. Tantori lortu eta garaipena poltsikoratzeko. Jaso, justu, Ainoa dejada, jaso eneritzek, zabaldu nahi eta Ainoak, Anek, atzea.
iratik, luze, azpitik, jaso Eneritzek, atza iratik. Bazartuta zabaldu, hanek zabala Ainoak, berriz eba Eneritzek, atzea bizi Ainoak. Ondo luzatuta bazartu hanek, jaso iratik. Eneritz, dipareta, ondo jau da Ainoa eta dejada txokoa, eta tanto ondo ikusi Ainoak zein bertzion, da gero kontraerasuan oso ondo buko du. Bai, oso arriskutsu da hor kontraerasuan eta askotan ikendu ez, zabalea joaten denen kontrako efektuakin dejada txokoan, eta pasa ikentzaio ez, naiz eta horre hon, pasa ikentzaio pilota horrek, eta nik uste, bueno, bikote gorri bikainei dela, bikote urdin ere ongiai dela esango ginuke, baina egia da erasoan bikote gorri gehioi dela esmatzen da, bat ez Ainoa partidu oso nahi dela ez. Azken sakian egin noantzako, 21 eta 13 markagailuan. Ainoa sakea. Luze. Jaso. Anek. Ainoak atzea, boleaz Anek. Aukerakoa Ainoak atzea. Eneritz, zabalea, Ainoak bizi azpitik, jaso Anek. Iratik, luze, Anek zabalea nahitak, bildu Ainoak, txokotik jaso Anek, iratik, azpitik, luze, dejada, saiatu da hor dejada egiten txokuan Anek. Baina ez da jatu pelota hoi txapagaina eta 22. tantua Gorrientzako, 2. puntua eta partidu bukaeran 22-13 ondo irabazi du azkenean Gorriek. Bai, nik uste bikote handi osatu duela, oso partidu hona indula bikote gorriek, eta bueno, ikusi da ez, bi partidu jokatu jo eta bitan ongi haitu da bikote gorri eta ikusten da txapelketan beraiei irabazteko asko jokatu beharko dela ez. Hautagaitza gaurre erakutsi due, hor goiko postu hoitan eoteko, bikote urdine saiatu da, beraien aldetik dena emanduetan ikuste boladak asko estutu dituela, baina erditik aurrea gehiago izan diela batez errematen. Beno, partidu bukaera hau ikusi deu, beste partiduan hasiera izango dela izte, protagonistak berotzen hasi berko deu, eta momentu batetik bestea lehenengo partiduko protagonisten iritzia jasoko die, eta beste gabe, Laister arte, leiztegea berriz minutu batzun ondoen. Osongi, gero arte. Gero arte. Punto honegaz, azkenean hasieratik partidu oso gogorra izan da, gutzako frontoi barria bebai, eta apur bat kostaiako, horretan ibili gara, eta oso partidu gogorra izan hasieratik erdira arte. Naiz dugu abantaila bat aukin, horik beti horre 2 tanto edo 3 tantora aukin duguz, eta lan handie egin behar izan da, batez behorratzean iratik asko eutxi dau. Eta nik uste hor pelota aldatu dugu, ikusi garenean konfiantzagaz, markagaioan be, eta hortxe apuret partida utxide, eta oso posik. Oida, Euskal eta Ainoak esan duen bezala, partidu egorra izan dua, beti erdialde arte markagaiun 2 tanton aldea zeola, eta azkenen gure aldero ide tantoak, eta posik, puntukin. Partidu ni uste erdialde arte heldu ditxoula pixket, tantoa gora beran horri biligea, asko defendu berri zen dut, Ainoa peloti asko moitzezun bizi, eta hoxe defentzan da honin ez da zea asko itxik. Hori ez, erdialde arte ongi bili gara, sentsazio honekin, alere hori 12 tantodik aurrera edo ez naiz ongi moldatu ere ez, horratzean, eta hori defentsa lanetan ibili behar izan gara, eta hor tanto iteko zaila da. Hala ere azken arte ez gara etxi, eta hala ere konten indako partiduakin.
Hoi da.
Arratsaldeon, berriz ere Donostiko Atano pilotalekutik. Gaurkoan Kaixabank Udarako bi jardunaldi aukin dekoguz hemen, eta ontxe bigarren partidari ekingo dotzegu. Partidu honetan bikote gorria aurretik Mai Barrokal Bergarara eta atzetik Oian Orbegozo Azpeitiarra, eta Urdiñoz berriz aurretik Jera Iturriaga Leitzarra, eta atzetik Naroa Agirre Zestoako Arroa Goiko auzokoa. Epaile lanetan Maite Ruiz de Larramendi berriz ere, eta bueno, ikusiko dugu zelango partio eskaintza euskuen bikote pilotariek. Ondo Roiana. Hor Mai saiatu da pelota apur bat bajatzen, alandabe bera joan jako. Hasiera baten ikuste partidu nahiko ireki edala. Esan beharra daue bai pelotaleko honetan ondino pilotariak oso gutxitan edo inoiz ez jokatutak direla, eta bueno, horrek be zer esana dauko. Eta bueno, aber zelan moldatzen diren hasieran. Nik uste hasiera oso garrantzitsu edala. Ondo bi atzelariak, nahiko sendo, alandabe aurrelariak laguntzen be. Bigarren tantoa nahiko luzea dabil. Pelote handiagaz, baina ontsa ikusten dugu aurrelarien tikitaka. Ondo hor Mai, baina hor Jera egonda. Bai, hor da Naroa. Eta tanto, ona, hor ezkerrakin bizi jo dau. Oiana, bueno, gertutxo ibili da, baina emondotzen txispapkin, pizka saia esan, hor gainera horma aukinde, tantu ona Naroantzako. Sake laburtxue, alandabe Oianak ondo utzi dutze. Ondo Oiana, eskerrez. Hor nik uste Jirari zabaldutako pelota txarto jo dau, alandabe asko mugitu dau Mai, eta bigarren jokaldi hori baliatu dau ez. Pelota bizi emonda, eta horre Oianari deskolokau dotze apurtzuet, eta bueno, bikote Urdinantzako 3. tantoa
gorriek apur bat lortzen badaurie, tantoa egitea eta pizkat partiduen sartzea. Gainera etorriak kornarari, baina moldatu da. Maiek aukera deko. Ondo naroa. Horroianari, ezin izen daute pelota ondo jo. Apur bat kostetan da edo ez, pizkat bastertzea, baina ikusten da, apur bat bastertu zelango mina egiten dan. Sake ona, Ierana, Oiana ondo moldatu da. Barriro behiera. Horriera naroari lagunduta, bien tartera moztu dau, da hor maili normalean ondo moldatzen da eskerrekin, baina ez da gerria pizkat gehiago edo sartu beharko zauen, baina, nik usteko horriek, deskantxo hau hartuta oso ondo etorriko jakia, lortzen badaurien pizkat partiduen sartzea, pur bat nondik bota birplantatzea eta batez urdinen martxa hau etetea, ikusiko dugu. Sake ona, Ierana, txapa, ia, momentuz Iera bisake on atara dau, lehengoan moldatu da biona, bigarren honetan ezin izen dau. Erdira sakea, ondo Jana. Ondo naroa hor, atzeratuz. Janak ireki dau. Ona, ez da gitor, lehengoan bigarrenean, baina tikitaka oso polita deko gontxe. Ona, oso na, Horroiana. Kantu gogorra, oningoa. Moldatu da hor, maili.
ona, ederra, naroan, kortada odejada hori zabalean, zuloa ederto ikusi dau, eta bueno, bikain. Bikain, nik uste tor oian horri hili dala, ez? Espero zauela edo, baina bueno, bikain bota dau. Da, bueno, tantu oso polita, ez? Naiz de urdinak horretik ibili, bueno, gorrientzako tantu nahi zinalda, bueno, partioen berriro besartzeko, ez? Alandabe, bueno, beharrezkoa daukie tanto bat lehenbailen itea. Hor gainera Torriako Janari bizi jokatu daurie bikote urdina. Ondo komunikatu dire eta hor esan dugu, ez? Pilotaleku barria dala guretzako, hor azpitik asko mugitzen da bizi, ez da ize pelotagaz da bizen, hor zestan pelota nahiko bizie da, beste biek, nahiko gorantza egiten daurie, eta, bizie ataraz gero, min handi egiten da. Sake oso dirana, ianak ezin. Oso ondo baztertu da hor, gehiagia itxatxi dut dago pelota esker hormara. Eta, urdinak aurretik. Hasiera baten nahiko ireki ikusten zen partide, baina, hasieratik ikusten dugu apur bat hautsi dela, baina, ondino hasiera da, eta korriek buelta moteko edo bintzet sartzeko aukera aukiko daurie. Ondo horroiana. Moldatu da hor, naroa. Dagoin oiana gintzen. Alandabe, naroako zondo atara da hori pelota. Ikusten dugu hiera asko laguntzen. Beratzelari asko laguntzen dauen pelotari da zulo handiek zabaltzan dauz. Hormai sartu da laguntzera, bere jokoa egiteko aukera dekon. Epi, ez, ona izan da. Bikote gorria ikustegu agintzen, alandabe, kortada ondo sartu da eskuen, baina, apur bat asko zabaleratu jako, baina, gorrien lehenengo tantoa, ikusiko dugu ontze hor maitegaz dabiz, ikusiko dugu ze pelota atarako daurien, aldatu daurie. Nik uste hau potek gehiagokoa dela, denbora gehiagokiko daurie tantoa lantzeko. Eta, ikusi da ez, gorrien joko hau, eta bea ikusiko dugu ontze. Tantu gehiago lortzen badaurien. Sake ona, Mailina, alandoen eroa oso ondo moldatu da.
ona boleaz, alandabe inder itxigaz, eta ize gertatu da nor, Oiana joan da, baina azken momentuen edo gelditu da. Ez da ikusiko zaren agian esala heltzen. Da bueno, urdinek berreskuratu da hori berriro besakea. Moldatu da hor, bai, Oiana. Bote nahiko traketxa indotze, baina moldatu da. Hormoztu naroak oso ondo, erdit ia txost, da maik ezin izen da hori altxau. Gusten dugu bi bikoteak nahikotxo mosten dabizela ez. Eta bueno, ikusite lurra asko tiratzen dauela, bien estrategia hori dela, ez? Atzean asko kargatzen eta aldanean, hor bien tartera edo mozten, gero aukerak bilatzeko. Saker dira, ondo Oiana. Gera sartuko da. Berriro behor korta da, landabe ez dau eskerrera sartu. Ointxe bai, purbelki jau. Naroa zabaletik, moztu. Ondo konpandu da maili, atzera. Barruan da. Ondo Naroa hor, defentsa ona erakutsiz. Hor zulotxa egon da, alandabe, atzeraka etorri de mai eta gero gelditu da, apur bat tanka geldien edo emondotxe, eta hor batzutan saiagoa da, ez? Ez dutxe urtean, baina horretan saiatu behar da, ez? Alde batetik edo bestetik, tantoa lortzen, hori behar da hori eta. Ondo Oiana. Eskerretik eskerrera ederto Naroa, hor. Ikusten dugu ez, eskerrakin zelango eskerrera baztertu zinderran min handi egiten dela. Gainera pelota hori ez da joan inderra handiagaz. Eta esker horma ikutu dau eta jenak ezin izen dau. Barriro behiera sakera. Sake ona, Oiana ondo moldatu da. Naroa korta da, baina ez kanpoan. Ondo zabaldu dau. Lartxui, baina eskuen oso ondo sartu jako. Ona izango zan, barruan izango bazan, aldea dekie emaitzan be, eta batzutan ona da bebai apur bat arrizietea ez. Ontsi ikusiko dugu gorriek sakekin maili sakatzaile oso ona da. Lortzen badauen sakekin minitea. Erdira, baina ezin Naroak.
naiz da erdira, eskuinera atara, nahiko atzeratu dau, eta hor, pelota kargak indak dorrez, eta ganera pizkat azpitik be emondotze mailik. Da hor naroak ezin izen dau. Hau mailintzako oso garrantzitsue, apurbet partiduen sartzeko, da ikusiko dugu. Oingoa eskerrera, baina naroa jaso. Zabaletik zabalera, jera oso ondo defentsan. Ganera baztertuz. Gora. Epaia Maitek kolan ardirazi dau, eta bai, eskerreko hormako oso gora bota unaroak. Oso aurrean edo egon da, eta hor Larregi altura oso handi emondotxe. Gorriak apurka badoaz, aber ikusten badugun, parekatzen badiren. Sake ona mailina, baina horre derto. Eskerrakin ara oso seguroa da. Horretan ezin izen dau, naiz sake ederto jaso, ikusten dugu inez, igual urdinak gehiago faietan da bizela, Gorriak betik gora. Atzera, maili. Naroak ondo utzi dotze. Leku aukin hau eskumagaz jotzeko. Jera, bostetik laguntzen. Ondo. Ikusten dugu goin, bikote gorrie atzera eta atzera, landaben aroa horratzean dau, ez? Moldatu da Oiana, jerak eskerre zabaldu, baina mai ondo heldu de, ondo naroa atzera. Barriro behiera, atzera laguntzen, akendu gainera. Ondo Oiana. Hain urdinak bien tartera moztuz. Ondo naroa, ia seitik, gainera baztertu, da ezin, Oiana. Oso ondo baztertu dau, biaia itxatxita. Sake ona jerara, alandabe Oiana moldatu da. Atzera, hor eskerrerat, barriro be, eskerreratu, asko baztertu da jerak eta Oianak barriro be ezin. Hor ikusten dugu ez, min handia da bizela egiten, lan txukuna egiten, eta, Gorriek aukera badekien lehengo
lehengo tantu batzuk iteko eta berriro be partidan sartzeko. Ona, Maien, oso nahor, oso ondo arriesgatu da, landabe ederto ikusi da zuloa, asko arriesgatu da, baina, bueno, ikusite zelan markadoren zelan da bizen, nik uste hori behar da huriela, ez? Pur bat joko aldatu, barriro be partiduan sartu, eta, aurrelari bateko hori behar dau, ez? Eta ederto Maien aldetik Zabalera pelota bikaina bota dau, eta, jera iaia lortu dugu jasotzea, ez? Jera badakigu defentsa oso ona dekola. Eta, aber ikusten badugu nolako beste pare bat tanto. Atzera, sakea. Naroak ezin. Azkenengoetan ikusi dugu Maien sakeak apur bat mosten gehiago ez, baina ingoan nahiko txatzeratu dau. Apur bat igual naroari despistatuz edo sakea aldatuz, prestatzaile oso ona da. Eta, ikusiko dugu aber beste takadatxo bat iten bada horien gorriek. Berriro behatzera, ganera eskerrera, baina naroak oso ondo jaso dau. Naroak baztertu. Horrek ikusten dutzegu Mairi, oianari animoak emoten, hori behar dau. Ikusten dugu urdinek baztertuz min handi egiten da bizela, ez? Baina, ona, baina gera hor oso erne ibili da eta gainera tanto, ez? Hor oso ondo moztu dago eskirrera, Mairi hortxe bertan egon da, baina abiadura handi gazetorriako pelota eta, ezin izen dau. 17-7 urdinen alde, ikusten dugu ja, partidu erdi, bideratuta dagoela, baina, bakigu pelota zelan dan, da, aber, honino tantu gehiago ikusteko aukera badekogun. Ondor, oiana, ondo entzidotxe, nahi atzera jirak. Ondo, aire zor oiana, defentsa erakutsiz. Eta hormabikoa, ondo, naroa berriro be. Erdira pelota hori, da naroak estotze hor, ez dago ondo sartu pelota eskuen. Tanto nahiko, mobitu da, mugimendu askorekin ikusi dugu, ez, tanto hau. Ikusi dugu oianan aldetik hormabiko bat, gera hor bertan egon da, baina eskertzen da, ez, horrelako tantoak, edo behintzat arriesgatzea, eta gorrien tantoa, da, aber Maien aukera badekon jokoan sartzeko.
Ondo hor Naroa. Mai sartuko da. Moztu bien tartera, jera sartu azkenean, eta bueno, ondo defendetu du hau. Ustegu Jana ez dagoela oso ondo gozatzen pelota. Ondo Jana hor eskerrakin. Jera barriro be atzelarien laguntzera eta atzera. Bueno, bikote gorri ikusten dugu apur bat burumakur edo, azken finean emaitzan zulo handia dau, alanda beba, jarraitu inba dauri ez. Txapelketa hau oso ligaskako puntuak oso garrantzitsuak dire, baina tanteoa baita ez. Eta orduan, barriro be partiduen sartu behar dire, barriro be horre borrokatzen egoteko. Ondo moztu da Borgerak, moldatu de Mai. Atzera, ondo Jana hor, ia bostetik ezin. Bigarrenean, hor aurrean Janak ezin izan dago, alana bezalako pelota defentsa erakutsi dagoen hor, lauterdi bost aldetik, sota mano eskerrakin, eta txalokitzekoa da ez, eta gero aurrera zelan joan dan txokoa babestera. Ezin izen dago, baina bere aldetik lana bikaina. Da hierako oso ondo amaitu dago hortxe. Ondo Jana hor eskatuta, da defendiduta, atzera Naroak, indarra handiekin eta ganera baztertu. Alanda Jana moldatu de, hor jerako ondo zabaleratu da, baina Mai bertan egon da. Ona Jana ontxe, Mai lagunduko dutxe. Ez. Hor man joda gero botea, alrebe zein dutxe eta ezin izen dau. Ordinak oso sendo ikusten dugu ez, txapelketa osoa daramate, partidu borobil ekiten, lan oso ona egiten, gainera beraien artean oso ondo konpenetratzen dire, eta ikusten da ez. Esan aldugu partida nahiko bideratuta dekiela, baina horretan jarraitu behar dauri ez, partidua borobiltzeko.
Bado aiera, sakera. Sake oso ona. Oianak ezin. Minandi eda biziten horratzean edo mostuz, baina eskerrean. Da, bueno, horretan dabiz, ez? Funtzionatzen dabil, eta ja partidua, bueno, 21. tantoa. Ikusiko gogoa ber, gorrien aldetik saiatzen badiren beste takadatxu batzuk iteko, behintzat emaitza txukuntzeko. Eta, bueno, txaloak gerari, azken sakeari. Ezin, Ormabik hori saiatu da Oiana, baina oso atzean egon da. Bueno, Urdinek beste garaipen bat, bueno, erakutsi da hori ez, nahiko favorituak direla txapelketa honetan. Bidea oso ondo da biziten finalera heltze horretan, eta pena, partida oso harin hautsi dalako, gorriek saiatu dire, baina ezin izen da hori lortu. Ontxe ikusiko entzungo duguz pelotarien iritziek. Bueno, nik uste gure aldetik partidu hona izan dela. Egi da erreztasunek eman dizkutela hasiera hortan pixko atotxezio sartu dielako, eta gu osongi sartuta partidun. Elkar osongi ulertuta, eta hola gozada da ez, azkenen atzea kasi behiatu gabere bakizunen atzelari hor daula gozada jokatzea, eta puntukin eta garaipenakin mapozik. Esan dezuna pixka, ez da hor nik uste hasiera alde hortan ondala gakua, bakigo oso bikote fuerte diala eta lehenengo zakiak guritoka zegu eta aprobetsatzen jakin dugu, hor tartia ireki dugu, eta nik uste beste bikotia da pixka partidatik gata dela, baina denoak egun hola jolazteuen, maik zakiak inkisto mina bateu, eta hasiera hori zakia behitokako bazitzakoen edo hasieratik zulo hori ez bagenun irekiko, nik uste oso partida ezberdina izango zala. Oida ez, gurekin guztua, beraiek nik uste bere maiatik bera ibili diela, maitzak hola gertatzen dienen normalen hori pasatzen da, saitu beharra da, txapelketa gorra da, eta guretzak garrantzitsue, hola iraztea. Pena, no? Partidua pena, azkenean nik uste gure maiatik bera ibili gazela. Saiatuaren nik uste hiera eta nara oso ondo aditu dela, eurak oso ondo ibili dela. Gu saiatu ga, baina, azkenean azeran nik uste hotz samarra hasi gazela. Eta, pena, baina, segiduen bida. Bai, hoi da. Azeratik enbeiek asko zubeto sartuta zedi ez. Ni pelotatzen nahiko ondo sentitzen nintzen, eskubikin daola, baina ez da gaur bazartutako 10-tik 9 bera gontzaizkit, enun gozatzen. Ez zitaten esku sartzen ondo, eta hoxe, pena bat, ezin izin daulako gehiago pele hau, maile jokatzeko zeon, baina, ezin izin denik gehiagin atzetik, eta pena horrekin. Zorionak eman besti, eta hoxe. Segi horra da urrungako. Bai, azkeneko partida litzen da, osak tope jungo bat eta berre gure maila ematen dugun. Hartxe ikuren entzun dugu pelotarien iritziek, animo bikote gorrieri ez, ondino partidu asko falta dire txapelketa honetan, eta urdinei zorionak ez, bereien sendotasuna barriro berak utzi dauri, eta gu hemendik, agur esan behar dugu, lehengoko partidue oso gogorra izen da, tantu oso polite egon dire, bigarrenan aldiz, oso harin hautsi da ez, baina, ados peiotako udarak CaixaBank txapelketa hau jarraitzen dugu, urrengo partidue abuztako 21 Santa Cruz de Campesun
egongo gara, eta, bueno, alandabe hortxe bai ados pilotako plaza txapelketa dau, bihar Getarian, 6:30 eta bueno, eskerrik asko, eta ondo segi.